Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Zenidio gaur, Santa Teresa Jesusena Jornet eta Ibarz Birjinaren memoria egiten dugu. Gaixoei bere bizitza entregatu zion, era Leridan jaioa zan, eta kristau famili batean, Klariza edo huntzan, estudiatu ondoren, bainoan geixotasun baten ondoren utzi egin behar izan zuen konbentua, eta bere aizparekin, Maria zuen izena bere aizparekin, eta beste lagun batekin, kongregazio berri bat sortu zuen gaixoei dedikatua, gaixoak zaintzera, eta denbora gutxian, jende beste emakume asko beste bokazio dun batzuk jarraitu egin zioten, eta horrazizun bere instituto berria, gaixoak zaintzen horremantzun bere bizitza guztia. Apaltasunez jo dezagun Jaungoikoaren gana, gure bihotzak prestatuz Eukaristia ospatzeko, pekatari garela aitortuz, barkamena eskatuz. Jesus jauna, gure bakea zarena erruki jauna. Jesus jauna, guretzat ogi egin zinena Kristo erruki. Jesus jauna, bizia ematen diguzuna erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zuk eraman zenuen Teresa Jesusena Jornet Birjina santua maitasun osora. Zaharrenganako ardura izanez, emaiguzu ura jarraibide dugula lagun urrukoagan Kristo zerbitzatzea honen maitasunaren testigu izan gaitezen. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo gutunetik. Zenideok, Kristok ez ninduen bataiatzera bidali, berriona hotz egitera baizik. Eta hau ez giza jakinduri asko hitzez. Kristoren gurutzeak bere indarra galez dezan. Kristoren gurutzeko heriotzaren mezua, zorakeria da galtzen direnentzat, guretzat ordea, bidean garen ontzat, salbazio bidean garen ontzat, jainkoaren indarra.
Liburu Santuak dio izan ere, ondatu egingo dut jakintxuen jakinduria, eta huts bihurtuko adituen adimena. Zertan dira jakintxuak, ikasiak, mundu honetako gauzetan adituak? Jainkoak ez ote du zorakeria bihurtu mundu honetako jakinduria? Begira, jainkoak bere jakinduria agertu zuenean, gizakiak ez ziren gauza izan beren jakinduriaz jainkoa ezagutzeko. Horregatik, jainkoak guk hotz egiten dugun zorakeriaren bidez, salbatu nahi izan ditu fededunak. Juduak ezaugarri eskeda biltza, eta gentilak jakinduria bila. Guk berriz, Jesukristo gurutziltzatua predikatzen dugu, juduentzat onartezina eta gentilentzat zorakeria dena. Baina deituentzat, judu izan ala ez, Kristo hori jainkoaren indarra eta jainkoaren jakinduria da. Zeren jainkoaren zorakeria omen dena, gizakiak baino jakintsuago da. Eta jainkoaren auleria, gizakiak baino indartsuago. Jaunak esana. Jaunaren graziaz beterik dago lurra. Jaunaren graziaz beterik dago lurra. Egin pozoiu zintzook jaunari, zuzenei dagokie izan ere ura gorestea. Ospatu jauna zitaraz, joarentzat amar hariko salteria. Jaunaren graziaz beterik dago lurra. Zuzena baita jaunaren hitza, pidagarria hark egin duen guztia. Justizia eta zuzenbidea du maite, jaunaren maitasunaz dago lurra betea. Jaunaren graziaz beterik dago lurra. Deusestatu egiten ditu jaunak nazioen asmoak, huts bihurtzen herrien burubideak. Jaunaren asmoak berriz betiko dirau, haren burubideek menderen mende. Jaunaren graziaz beterik dago lurra. Aleluia, aleluia, aleluia. Egun erne eta egin otoitz une oro, zutik egon alzaitezten, gizonaren semearen aurrean. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek parabola hau esan zien ikaslei. Zeruetako erreinuarekin, beren krisailuak eskuetan hartu eta senargaiari bidera irten zitzaizkion 10 neskatxekin bezala gertatzen da. Neskatxetako 5 zentzugabeak ziren eta 5 zentzudunak. Krisailuak hartzean zentzugabeek ez zuten oliorik hartu. Zentzudunek ordea, krisailuekin batera, olioa ere hartu zuten ontzietan. Senargaiak luzatzen zuenez, logaletu egin ziren denak eta loak hartu zituen. Gauerdian, oihu bat entzun zen, badator senargaia, irten zakizkiote bidera. Jaiki ziren neskatxa guztiak eta beren krisailuak prestatu zituzten. Orduan, zentzugabeek esan
zieten zentzudunei. Emaiguzue olio pixka bat, griseiuak itzaltzen ari zaizkigu eta. Zentzudunek erantzun zieten, ea ez dugu nahikoa geuretzat eta zuentzat, hobeduzue bada ez bada dendara joan eta erosi. Baina erostera joanak zirelarik, senargaia iritsi zen, eta prest zirenak ztaietara sartu ziren arekin eta atea itxi zuten. Iritsi ziren azkenik beste neskatxak ere eta dei egin zuten, jauna, jauna, ireki. Baina hark erantzun zien, benetan diotzuet, ez dakit nor zareten. Egun beraz erne ez baidakizue ez eguna ez ordua. Jaunak esana, gaurko evangelioan, atzo bezala, Jesusek parabola bat ekartzen digu, atzo bezala, atzo deia egiten zitzaigun evangelioan ere, erne egotera bizitzan, erne egotera, Jesus jainkoaren zain erne egotera. Eta atzoko parabolan, jainkoak bere zerbitzarien eskuetan jartzen zituen bere ondasunak eta eskatzen zuna zen zerbitzari horiek erresponsabilidadez jokatzeko, jainkoak bere eskuetan jarri zuen guztiarekin. Eta gaur berriz, baita ere, berdin, parabola batekin, baita ere, hortara deitzen gaitu ez, bizitza hontan erne egotera jainkoaren zain. Baina gaurko parabolak dakarren karakteristika berezia da edo gauza berezia da, hor agertzen direla Virginia batzuk, zentzudunak eta zentzugabeak, eta erne egon behar dute senargaiaren zain. Senargaia etorriko delako, eta beraiek beraren zain egon beharra dute. Irudi horrekin zer adierazten zaigu, gure bizitza hau baita ere horrela dela. Jainkoa Jesukristo senarra dela eta gu guztiok Eliza bere emaztegai akera. Eta bizitza hau beraz, bizi behar dugu nobiazgo bat izango balitz bezala, ez? Estai batzutara gonbidatua gaude, eta gu bakoitza gera estai hoietan, zeruko estai hoietan, jainkoarekin bat egingo dugun estai hoietan protagonista. Zegu gaude deituak hor emazte izatera Eliza bezala, bakoitza eta jainkoarekin bat egitera. Azken finean bizitza hau zer da beraz, jainkoarekin daukagun erlazio hori, maitasun erlazio hori, zaintzea, hobetzea, indartzea, maitasun hori, daukagun erlazio hori, dudarikan gabe, egin behar deguna da, heldutasun batera eraman. Eta hori, bakoitzak egin beharreko gauza da, beste inork ezin dezake egin gugatik. Pedea ere hori da, ez? Pedea egila da besteen gandik jasotzen degula, gurasoen gandik, katekisten gandik, Elizaren bitartez, baina gero hor bakoitzak pertsonalki jainkoarekin bede hori bizi behar du, jainkoaren erlazio hori, maitasun hori bizi behar du. Azken finean gu gaude deituak jainkoarekin bat egitera. Emazte gaia, emazteak zenarrarekin bat egiten duen bezala, eta maitasun hortan biziren bezala gu ere horrela deitua gaude, jainkoarekin bat egitera. Horregaitikan gaurko parabolan agertzen zaigu, ez? Nola, olioa beharrezkoa den jainkoaren gana jainkoa etortzen denarako prestatuak egoteko. Maitasun hori beharrezkoa da. Maitasun hori prestatzea, bizi izatea, gure bizitzan eta jainkoarekin pertsonalki izan behar dugun erlazio hori beharrezkoa da. Hori beste inork ezin dezake egin gugatik. Horregaitikan olio hori bakoitzak eraman behar du. Besteek ezin digute eman. Eta guk egin beharreko gauza da. Eskadi ezaiogun beraz jainkoari, eman diezaigula argitasun hori
eta horrela bizitzeko indarra. Jainkoarekin daukagun maitasun eta erlazio hori indartu dezagun egunetik egunera. Aita ikusezinaren irudi eta jainkoaren maitasunaren agerpen den Jesukristori egingo dizkiogu gaur eskariak. Eliza Katolikoak eta gainerako kristau elize gaur egungo gizon emakumeei evangelioa zinez eta leial eskaini ahal izateko bila dezagula espirituak eragindako eraberrikuntza eta batasuna. Eska diezaiogun jaunari, gerren eta errepresioaren ondorioz iesi dabiltzanak refuxiatuek eta presoek iritsi dezatela zuzentasunaren eta begiruneen oinarritutako bakea eska diezaiogun jaunari. Lan gogorretara naiz prostituziora behartzeko esklabotzat hartua dituzten aur gazte naiz helduen egoera lasgarria salatu eta bila ditzagula egoera horretatik ateratzeko laguntzeko bideak eska diezaiogun jaunari. Jesusen inguruan bildu garenok izan dezagula gupida eta bihotz beratasuna einbeste eratara sufritzen ari diren zenideentzat eska diezaiogun jaunari. Jainkoa eta errukitsu agertzen zaizki gu beti emaguzu guri ere bihotz errukitsua denentzat laguntzaile izanez zure erreinuaren berri ona zabal dezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Edinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekardizun ogi hau, urraren indarrak eta gizona lana sortu hau segingo zego betiko zorionaren edari. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Edinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekarri dizugun ardo hau matzundoaren indarrak eta gizona lana sortua. Egingo zego betiko zorionaren edari. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa godezketa eta gizakia salbatzeko. Onartu jauna zure herriaren emaitzak eta egizu zure semeak maitasunez, gugan egin zituen miragarria gorestean, santuen etzempluari jarraituz sendo gaitezela, zurekiko eta lagun urkoarekiko maitasunean. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna da euskadu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egokida eta zuzen. egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainkoa algustidun beti ereko horri. Zuzara jainko bizi eta egiazkoa. Zure dizdirak lurbira osoa betetzen du, baino batez ere zeure irudira egin duzun gizakiagan utzi duzu zeure aintzaren zantzua. Zuk dei egiten diozu gizakiari eguneroko lanaren bidez, zurekin batera aurrera eraman dezan zure kreazio egitasmoa. Zeure espiritua ere ematen diozu zentasunaren zerbitzari eta bakegile izan dadin gizaki berria den Kristogan. Horregaitik aingeru eta santuekin batean zure aintzaren goratzarrea abesten dugu posbetean kantarik.
Santu, Santu, Santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure diztirak, Hosana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, Hosana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogiardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak zaldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasle eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, palondoan, kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta, berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Bi eta biztu zara lafa, jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, bizilaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Era berean, zan gogoan, hauna mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Francisco gure gotzainarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan, jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, bereziki Agustin, Jose, Mariano eta Maritxo. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkigu arren guztio betiko bizia iritsi dezagun, Angoikoaren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Ikin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu hau egun honetako gila, barkatu gure zurrak, guk ere gure zurrunei barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzatzu ziten taldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, gure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu errebetza, zurea eta eterna, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet, nire pakea ematen.
Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak izaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaiozue pakea elkarri. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiozue pakea. Ona hemen, hangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak, jauna, ni ez nahi zinor zure etxean zartzeko, baina ez izuiz bat eta zaldatu. Oi gauzarri garri, zinezkaia handia, aldarean dago, Jesus ez da alia, hor dago eginik gure janaria. Ez nere begiz, Jesus jauna ikusten, ez da gorputzeko, zentzunez aditzen, baina sendoki dut, ordela sinesten. Argitunik ordut ezagutzen. Jaunak egin zuan azken afaria, jateko emanik bere haragia, haragi bera dut gaur nik janaria. Hau janez izango dut betiko bizia.
egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua, salbamen sakramentuaz janariturik arren eskatzen dizugu, Teresa Jesusena Jornet santuaren maitasuna imitatuz, parte izan dezagula egun batean arekin aintzan. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin bedinka zaitzatela jangoiko guztidunak, aitak eta semiak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren pakean, zeruko ama izar argia, zugana batoz pozik. Zeruko ama izar argia, zugana batoz pozik. Gure Gure